Kazerola da antolatzea erabaki dugu, ekaineko ostegunetan, ze ikusi dugu udalen partetik promesa asko, hitz asko izan direla azken hilabete egotan, baina azken finean ekintza gutxi. Prometitu zuten herri kontsulta bat apirilean, eta gero esan zuten ez zeudela ados, eta azkenean ez da egin. Eta orain, guk esan genien beste data bat jartzeko, egutegi bat argi eta konpromisoekin jartzeko, eta bakarrik esan dute urrian edo egin dutela inkesta soziologiko bat. Guk pentsatzen dugu hau dela gaia atzeratzea, soluzioa atzeratzea, denbora pasatzea, lege gintzaldia aurrera doa, eta ikusten dugu ez dagoela soluziorik, nahiz eta haiek esan urte hauetan konponduko zutela. Orduan, erabaki dugu mobilizazio hau, eta gero iraian edo egoera berdin jarraitzen badu, mobilizazio gehiago eta indartsuago egingo ditu. Guk elkartea ja 10 urte ditu eta urte hauetan beti eskatu ditugu dotazioak eta zerbitzuak. Esan nahi dugu, hemen Herripagainan etxeak eta etxeak egin dira, plangintzan hor daude partzela komunitarioak eta, baina inork ez du ezer egiten. Eta aitzakia dute udalerriek, 4 udalerrien artean oso zaila dela konpontzea, baina bestetik ere ez dute konpondu arazo hori. Orduan, horrela jarraitzen dugu urteak eta urteak, eta ja naskatuta gaude eta eskatzen dugu lan gehiago eta azkarrago egitea. Hemen daude, hemengo lurrak dira 4 udalena, Burla eta Iruña, Goizibar eta Ugarte. Bestetik ere ez bakarrik 4 udal. Gobernuari ere eskatzen diogu bere ardura har dezala eta hemengo arazoan zar dadila, eta adibidez konpentsatuko beharko du udalei, ze bestela ekonomikoki konponbidea ez da izango. Baina gobernuak ere ez du onartu arazoari aurre egitea, eta borroka hortan gaude 5 administrazioekin.